Kaixo denoi zer moduz, gaur Euskal Herriko kondaira tradizional eta ezagun bat kontatuko dizuet. Jakin nahi duzu zein? Tartalo itxua! Ea gustatze zaizuen tartaloren ipuina. Begira, bazen behin, orain dela urte asko eta asko, Peru izeneko mutiko ausart bat. Inolako beldurrik ez zuena, bere amatxorekin bizi izan, baina oso pobreak ziren, ez zuten ez da jateko ere ezer. Han atzeko mendietan, han urrut ikusten duzue? Etxe handi hartan, erraldoi bat bizi izan, ardi asko zituena. Tartalo izena zuen, begi bakarra zeukan, kopetaren erdian. Begiratu Tartalo. Hau da Tartalo. Indarra handikoa zen, denetari jatea gustatze zitzaion, baita gizakiaren haragia ere. Gizakien usaia oso urrutitik antzematen zuen, eta edozen gauza egiteko gai zen, gizonen bat jateko. Egun batean, Peruren amak, Peruri esan zion, seme, ezer gutxi daukagu jateko, lapurtu egizkiozu, Tartalori, ardi pare bat. Eta Peru, Tartaloren etxera biatu zen, ardiak lapurtzeko. Bidean, Andresar batekin topo egin zuen, intxaurrak zituen buru gainean. Nora zoaz, mutiko? Galdetu zion Andreak. Tartaloren gana noa, ardi pare bat lapurtzen dizkiodan. Ah! Esan zuen Andreak, askarra basara, ez zara beraren gana joango, Tartalo oso indartsua da, eta janekingo zaitu. Peruk erantzun zion, intxaur pare bat ematen badizkidazu ondo etorriko zaizkit Tartalo engainatzeko. Eta Andriak bi intxaur eman zizkion. Bidetik aurrera zijoala, arotza batekin egin zuen topo. Burruntzai bat zeukan eskuan. Nora zoaz, txikito, galdegin zion arotzak. Tartaloren etxean goze gara eta ardi pare bat lapurtzera noa Tartaloren gana. Ai, ez zaitez inondik inora joan, ez da pentsatu ere, berehala jango zaitu. Zure burruntzia ematen badidazu, ez naiz Tartaloren beldurri izango. Eta gizonak burruntzia eman zion gogonez Peruri. Bidetik, haria biltzen zuen beste andre batekin ere egin zuen topo. Eta honek, hari matasa bat eman zion Peruri. Eta Peru, intxaur, burruntzi eta hariarekin Tartaloren etxera iritsi zen. Han, Tartaloren emazteak atea ireki zion. Borda honetan lan egin nahi baduzu, ardien artean lo egin dezakezu. Bai, eskerrik asko, erantzun zion Peruk. Gogo honez egingo dut lo gainera, oso nekaturik nago. Baina, handik laster, Tartalo heldu zen, eta etxean sartu zen. Gizakien haragia antzematen dut, jan egin behar dut. Peruk, orduan intxaurrak eskuetan hartu, eta esan zion. Tartalo, lehendabizi jan ezazu txerrietako bat, neri ez didazu gaur jango. Begira, bi bala ditut, eta intxaurrak kras, puskatu zitun. Hemen sartzen bazara, hil egingo zaitut. Tartalo beldurtu egintzen, eta txerri bat jatera joan zen. Txerria jan ondoren, berriz etorri zen. Apustu bat egingo diagu orain, ea nork egiten duen egur pilorik handiena, esan zuen Tartalok. Egur gehiena biltzen duenak, irabaziko du, eta nik irabazten badut, jan egingo zaitut. Eta Tartalo, jotake lanean hasi zen, egur bat bildu, beste bat, esku artean, egur pila bildu zuen. Begiratu. Baina, Peruk, amaitu zuenean Tartalok, korrik hasi zen, harimata sartuta, hariekin zuaitz pila bat bildu zituen.
eta esan zion, zuk egurroie guztiak bildu dituzu, eta nik, arbola haue guztiak, nik irabazi dut, Tartalo, orain ere ezin nauzu jan. Tartalo asko haserretu zen, bihar jango haut, orain, banoa ni ardiak jatera, baina bihar jango haut. Eta gero, ardiak jan ondoren, zutondoan etzan, eta Tartalo zurrunkaka hasi zen. Peru, beldurtuta zegoen, bazekien Tartalok bihar jan egingo zuela, etzekien zer egin, eta ideia bat bururatu zitzaion. Zutondoan burruntzia gorritu eta berotu zuen, Tartaloren gana joan zen, Tartalo lo zegoela ikusita, begi bakarretik sartu zion burruntzia. Begiratu. Tartalo, oiuka marruak hasi zen, ikusiko du gero, ordainduko didak larrutik, hau mina, ez dute zertxere ikusten, oiukatu zuen Tartalok. Peru, etxeko ardien artean eskutatu zen, eta Tartalo atean jarri zen. Ardi guztiak Tartaloren hankaspitik pasatzen ziren. Tartalok ikusten ez zuenez, ikutu egiten zituen, ea Peru aurkitzen zuen. Baina Peruk ardilarrua hartu eta ardilarrutan bildu zen. Eta Tartaloren hankaspitik pasazenean, Tartalok ez zuen igerri ere egin. Korrika hasi zen, baina galduta zegoen Peru eta etxearen inguruan bueltaka zebilen. Emazteak, Tartaloren emazteak esan zion, aizu mutiko, jantzi ezazu eraztun hau, eraztun honek lagunduko dizu. Baina, engainatu egin zion. Eraztuna, oiuka hasi zen. Hemen naiz, oiukatzen zuen eraztunak. Eta Tartalok bere atzetik korrika hasi zen. Hemen naiz, oiukatzen zuen eraztuna. Gero eta hurbilago zegoen Tartalo. Peru harrapatzera zijoala, halako batean eraztuna kendu, amildegitik bera bota zuen eraztuna. Eta Tartalo itxua eraztunaren atzetik salto egin, eta amildegian bera erori zen. Hantxe bertan hiltzen Tartalo. Peruk hartu zituen ardi guztiak, eta bere etxera abiatu zen. Handik aurrera, etzen gehiago inoiz, pobre izan. Eta hala bazan, edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan.